Juliaren atea jotzea erabaki bazuen, zingudi, izasontzi berdi eta urdinak, indaiako arrasto arrastoria eta txoldoko gainaren jamardura aldakorrak haren salako geleiotik arizkorrezer zurien artean kokaturik ikusi nahi zituelako erabaki zuen. Egun ederra gizuen, zuen, argitsua, arratzea aldea, amaitzea arordea, inake baitua justu, papinotetik gora zijoala, zerua estalegin zen eta trumoiek, Barrokeako kanpaiekin apokalipsi gutxuko elkarrizketan jardun ondoren euria hasi zuen, zaparada mantso maina ugaria. Eguraldia ona egiten zuenean kasinoko terrazan eserio izen, eguzkitan lokarturik egoteko, kalenturaren eraginez eguzkia pregian zuela, Julia gogoan, erdi eldarniotan egoten zen erdi elanio hartan arreta handiz konpasatzen zituen bere burua gehiago zamintzea, elburu zuten estenak. Zehaztasun handiz aukaratzen zituen osagai guztiak eta ezinbestean beti berdin amaitzen ziren gertakizunak. Oso garapen geldia izaten zuten, azken kuadroaren ikuskizuna gutiziaz berandutzen zuerarik. Berez, Juliaren mugimenduak nazaiak izan oi ziren, zalan lurrean ezerita, lehunki mugitzen zituen eskuak. Zigarroa haine ere era bere berezian, txikiaren eta nagianen artean hartuta alfombraren litzak zirikortatzen. Lurrean, alfomla zuriaren gainean ezeritaz kokatzen zuen, bordatzen bailegoen, buru makur, oiz gizona, atean agertzen zenean, gizonak ez zuen opergirik, baina zartzean izberak esaten zituen, eta itzen doinua bai oso zehatsa zen, ez du gehiago dituko esatean. barre egiten zuen algaraz, ozenki, algara botere txustu.